Arratsaldeon, ongi etorria guztiok. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur ere eskerrik beroenak ematen diegu Zaldiko Maldiko elkarteko lagunei, haien laguntzarengatik. Eskerrik asko ere herrieliza.org webguneko lagunei, webgune honetan gure informazioak jartzeko gunea eta aukera eskantzen digutelako, herrieliza.org da webgunea. Gaurkoa Hizkune elkarteak gauzatzen den hirugarren ekitaldia da. Azaroaren 14an Gartxot filma eta Asisko Urmenetarekin solasaldia iragarri genuen, baina egun horretan greba orokorra deialdia zen egina eta horregatik bertan bera geratu zen ekitaldia. Sentitzen dugu horrela jokatuz norbaiti eragozpenak sortu baldin badizuegu. Ekitalde hori Gartxot eta Asisko Urmenetarekin egitekoa datorren urtarrilaren 30ean izanen dugu. Hizkun elkartea zabaldu eta sendotzeko beharrean gaude oraindik ere. Beraz, bazkidetzera animatzen zaituztegu, ez baldin zaudete bazkidetuta gaurkoz. Berdin informazioa zeuen ingurutan zabaltzeko eta ingurukoak bazkidetzeko animatzeko, beti bezala, gure diptikoak banatuz edo erabiliz, ala aipaturiko webgunean dagoen informazioa erabilita. Bestalde, pasatuko ditugu bi poltsatxo eta nahi duenak eman dezake diru laguntza bat, gastuei aurre egiteko laguntzeko. Bi ohar praktikoak, bata da, aurreko ekitaldietan bezala, hitzaldi hau bideoan grabatuko dugu, gero interneten eskuragarri jartzeko, zuek jakin dezazuen. Eta hitzaldia eta gero, noski, izango dugu denbora bat, hitz egiteko, solasaldirako, Ignaziorekin, eta bar. Bueno, hau guztia esana, goazen gaurko gaiari. Krisialdian bizi garela erraten digute, baina azken buruan gertatu zaiguna da demokrazia alderantzikatu dutela. Esaldi hau gaurko hitzaldiaren ardatz izan liteke, gutxi gora bera. Ignacio Ayestaran, hemen ondoan daukaguna, izanen dugu izlari, Iruñean jaioa, filosofian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da. Teknologiaren filosofian eta pentsamendu garaikidean aditua da. Pasaden urrian, hitzaldi bat eman behar zuen, Nafar Ateneoak gonbidatuta, eta Iruñeko udalaren laguntzaz. Baina Iruñeko udalak oztopo batzuk jarri zituen eta hitzaldia azken finean etzen gauzatu. Hau bezalako gauzak bakarrik Iruñean gertatzen dira, erran omen zuen Ignaziok, komunikabideetan agertu zenaren arabera. Horrelako gauzetan ere, Iruña edo Nafarroa agian aintzindariak aldira. Hau bezalako gauzak gero eta gehiago zabalduko dira beste tokietan ere, Europa honetan. Momentuz airean geratzen dira galderak eta espero dugu hitzaldiaren zehar edo bukaeran agian argituko dugu lapiska bat. Eskerrik asko, Ignacio, eta nahi duzunean. Ezker haunitz guztioi, bai Hizkune elkarteari, bai Zaldiko Maldiko elkarteari ere. Eta, alako gauzak gertatzen dira hemen, Angel Maria Pascual olerkari falangistak idatxita utzi zuen Iruña hirugarren mailako hiriburua dela, eta oraindik gauza batzuetan horrela gertatzen da, zer egingo dugu. Gaur oso ongi azaldu duzu zein izango den ardatza, gutxi gora bera hori da, krisialdia, gure egoera krisialdi honetan, batik bat mendebaldean eta Europan, eta gero nola geratzen den gure demokrazia egoera larri honetan. Hasieran erakutsiko dut nola geratu zen modernitatea, hiru egileen arabera, gero erakutsiko dut zer den gutxi gora bera mendebaldea edo mendebaldearen
ideia eta batik bat adibide batekin, hemengo adibide batekin. Gero erakutsiko dut zer den Europa gaur, hau da Europa liberala, eta gero gaurko demokraziari buruzko zertzela da batzuk botako ditut. A ber, hasteko nola ikusten dugu modernitatearen egoera eta batit bat nola geratu zen mundua. Modernitatea Europako emaitza da, batzuetan mendebaldea dela esaten dugu, eta hemen hiru egile ekarri ditut gogora, gainera ezberdinak dira, Karl Marxen ikuspegia, manifestu komunistan, hor garbi geratzen da merkatu kosmopolita batean bizi garela, gero beste biak, Max Weber eta Schumpeter, ba, konservadoreak dira eta individualistak ere metodologian ez dira ezkertiarrak. Max Weberren ekarpena ospetsua da ba, mendebaldea desliluratketa edo ba, dela nolabait, eta gero Schumpeterren ekarpena da gaurko ekonomia suntzidura sortzailea dela. Hori ikusiko dugu orain jarraian. Vale. Alde batetik, nola sortu zen Europako ekonomia? Ba, kosmopolitismo mota batekin, eta hemen baduzue aipamen bat, Amerikaren aurkikuntzak, Afrikaren inguruko navigazioak, sail berriak sortu zizkioten gora zetorren burgesiari. Txina eta ekialdeko Indiaetako merkatuak, Amerikaren kolonizazioak, koloniekiko komertzioak, truke bitartekoak eta merkantziak gehitzeak, oro har, merkataritzari, navigazioari, industriari inoiz ezagutu gabeko bulkada eman zieten, eta horrekin deusesten ari zen gizarte feudaleko elementu iraultzaileari garapen bizkor bat. Hau da, burgesia, Marxen eskematik, iraultzailea da, teknikaren bidez, teknologiaren bidez, eta merkatu berri baten bidez. Baina, kostua izan zen kolonialismoa. Bai, hemen Amerika, Afrika, Txina, ekialdea. Horrela, eratu zen mendebaldea. Zita bat. Hemen, beste bat. Burgesiak agintera iritzen den tokian deusestu egin ditu harreman feudal, patriarkal eta idiriko guztiak, eta gero beste esaldi batean ito egin ditu jaiera erlijizoaren, suar zalduneriazkoaren eta burgesonaren melankoliaren estasi santuenak, kalkulu egoistaren ur izoztuan. Eta gero jarraian, duintasun pertsonala truke balio bihurtu du, eta merkataritza askatasun kontzientzia gabe bakar bat ezarri du. Hau da, hemen dugu homo ekonomikusaren irudia. Nola moldatu zen, kalkulu egoista baten bidez, erlazio guztiak edo harreman guztiak deusestu zituen, eta duintasuna truke balio bilakatu zen. Beraz, eta oraindik testu inguru horretan ibiltzen gara. Eta orain oso ospetsua da izaldi bat, batik bat Estatu Batuetan, ez dakit zergatik, baina askotan aipatzen dute. Hauze da, lehenengoa, trinkoa den guztia urtu egiten da, santua den guztia profanatu egiten da, eta azkenik gizakia beharturik aurkitzen da. Bere bizi baldintzei eta besteekiko bere harremanei aurrez aurre begiratzera. Eta gero, burgesiak mundu merkatua ustiatzean, izaera kosmopolita
ematen die herrialde guztietako produkzioari eta kontsumoari. Hau da, trinkoa den guztia urtu egiten dela, hori da modernitatearen izaera. Bai? Harreman guztiak, erlazio guztiak aldatzen dira eta desagertzen dira balio truke horren bidez. Bai? Beste ikuspegi batetik, Masberren ikuspegia dugu. Hemen, erlazio edo atzoko erlazioak desagertzen direla, fenomeno edo prozesu hori, beste ikuspegi batetik deskribatuta dago, esanez, desliluratze bat dugula, batik bat mendebaldean, no? Eta zientzia lanbide bokazio giza idazlanean honakoa esaten digu Max Weberrek. Intelektualizatze eta arrazionalizatze gero eta handiagoek ez dute esan nahi gure bizitzako baldintza orokorren ezagupen orokor handiagoa. Oso bestelakoa da haren esanaia. Esan nahi dute gauza jakina dela, edo nahi den edo zein unetan jakina ahal izango dela uste dela. Eta uste dela ni neuk azpimarratu dut, uste bat delako. Osea, ez dakigu zehatzmeaz edo ez dakigu ziurki, baizik eta uste bat, fede bat dela. Eta jarraian zera ezaten du Weberrek. Horrek esan nahi du, besterik gabe, magia baztertu dela mundutik, baliabide teknikoen eta aurre ikuspenaren bidez lortzen den gauza da hori. Hau da, funtsean, intelektualizatzearen esanaia. Beraz, atzoko mundua, atzoko kultura, desagertu eginda. Eta hori da, deslilurak eta mota bat. Eta hildo honetatik edo hildo honi jarraituz, badugu beste bat, barkatu, hause. Orain Schumpeterren ikuspegia. Schumpeter Austrian jaioa da eta ekonomialaria, gero Estatu Batuetara joan zen, individualista da metodologian, Marx kritikatu zuen, sozialismoa kritikatu zuen, baina oso ikuspegi sakona du gizarte modernuaren dinamika ekonomikoa aztertzerakoan. Eta zera ezaten digu, merkatu berriak irekitzeak, atzerrian zein nazioan, eta ekoizpenaren antolaketaren garapenak mutazio industrialaren prozesua bera ilustratzen dute. Eta orain, zera ezaten du, adierazpen biologiko hori erabiltzen usten bazait. Zeinak etengabe iraultzatzen baitu egitura ekonomikoa barrutik, antzinakoa taigabe suntzituz eta atergabe berria sortuz. Suntziera sortzaileezko prozesu hori da kapitalismoaren gertakaridatu esentziala. Horretan datzazken finean kapitalismoa eta enpresa kapitalista orokoro horretara moldatu beharra du bizizateko. Hau da, kapitalismoaren izaera, azken buruan, zuntziera sortzailea da. Eta gainera, beste testu batzuetan, Schumpeterrek gehitzen du, beti ekonomia kapitalista dinamikoa dela. Aldakorra. Eta horrezegatik beti zikloak ditugu. Eta ziklo hauetan, batzuetan, krisialdiak ateratzen dira. Hori berez edo jatorriz barneratuta dago gizarte modernoetan, batik bat bere edo hauen ekonomian. Eta beste aipamen batean, estrategia ekonomikoaren zati bakoitzak bere egiazko esanaia prozesu horrekin harremanetan jarriz, eta berak sortutako egoeraren barruan bakarrik lortzen du.
Duen zeregina, suntxiera sortzailearen enbata betierekoaren barruan ikusi behar da. Ez dago hartaz aparte, ez eta baretasun betiereko baten hipotesiaren, oinarriaren gainean ulertzerik. Oda, bakarrik ulertzen da, ekonomia, bakarrik ulertzen da, sistema batean, orotasun batean, eta kontu handiz, ba, sistema hau aldakorra delako, dinamikoa delako, eta gainera enbata bat da. Oso garbi esaten du, eta gainera adierazpen hau errepikatzen du leku askotan. Eta azkena, beste liburu batean, garapen ekonomikoaren teorian, ekonomiaren gaia prozesu historiko bakarra da, eta honetan ezin da atzera joan, etengabe aldatzen du bere eraketa. Mundu kulturalak sortuz eta suntzituz bata bestearen atzetik. Bai? Hori, beste testu batzuetan azpimarratzen du, hori azken buruan berrikuntza da. Gaur oso modan dago eta guztion ahotan dabil, ba, berrikuntza gora, berrikuntza bera, eta ekonomiaren motorra dela, bai estatzen da, baina berrikuntzak alde onak eta alde txarrak ditu. Eta normalean ematen du berrikuntza, guztiok aldekoak garela, baina kontu handiz aztertu behar da. Osea, zuntziera sortzailea atzean dagoelako, eta gauza batzuk desagertuko dira, eta beste gauza batzuk sortuko dira. Hori da, azken buruan berrikuntzaren gakoa. Eta ja bukatzeko, aipamen, zerrenda hau, oso galdera ospetsu bat bota zuen Schumpeterrek, bizirik iraun aldezake kapitalismoak, eta berak erantzun zuen, ez dut uste. Gaur ikusten dugu baiet iraun dela edo duela, baina arazo larria dugula gizartean. Osea, kapitalismoa dinamika hori suntzidura mantentzeko, azken buruan, beste modu batean agertu behar zaigu horren kostua. Bale, hau esana, ba, beste arlo bat ukituko dugu. Nola ikusten dugu mendebaldea, batik bat globalizazioan. Hau da, mendebalde globalizatua. Eta nik gai honetan hiru eremu bereizten ditut. Eta nik uste dut komenigarria dela. Alde batetik mundializazioa, bestetik globalizazioa eta bestetik universalizazioa. Baina ezaugarri batzuekin edo ezberdinekin. Alde batetik, zer da mundializazioa? Mundializazioa komunikazioen lotura kulturalen eta migrazio mugimendu masiboen planetarizazioa. Noiz sortu zen edo noiz agertu zen? 19. eta 20. mendeko lehenengo erdiko gertaera soziotenikoekin, eta ze teknologia mota dugu hor, garraioaren eta komunikazioaren iraultza, energia elektrikoak sustatua. Eta hemen adibide batzuk ditugu. Trenbidea, telegrafoa, egunkaria hasieran, irratia, telefonoa, diskoa, zinema, telebista, bideoa, itsasontzi modernoa, hegazkina, autoa, kamioia, bertzeak bertze. Zein da prozesu horren ontologia? Ba, espazio eta denbora fisikoak laburtzen direla mundu askar eta bakar batean. Eta horrezegatik izen hori, bai? Mundializazioa. Baina honez gain, edo beste urrats batean, badugu globalizazioa. Globalizazioa da espazio denborazko globaltasun bat sortzea,
mundializazioaren araindian. Mundializazioaren gainean eraikitzen da, adibidez, komunikabideak eta energia elektrikoa beharrezkoak direlako, baina honez gain eremu edo arlo berri bat agertzen zaigu, teleteknologien arloa. Satelitea, diru elektronikoa, informatika, internet, sare telematikoak eta sozialak orain, teknologia digitala, CD-ROMa, DVD-a, errealitate virtuala, adimen artifiziala, bioinformatika, kasun. Bai? Eta hemen gakoa da, espazio eta denbora sortu berriak direla, hau da, ziberespazioa eta ziberdenbora baditugula. Hemen bi adibide, ez dakiten ikuste dut PowerPointean ez direla agertzen, baina bi adibide jarriko ditut. Alde batetik ziberespazioari dagokionez. Ziberespazioaren espazioa ez da munduko espazio fisikoa, adibidez, Argentinako norbaitekin eta Australiako bertze batekin txateatu dezaket, eta txateatzen dudan bitartean, ez nago ez Argentinan, ez Australian, ez da nire etxean ere. Espazio berri batean aurkitzen naiz, zibernonaikotasunaz hitz egin daiteke. Eta ziberdenborari buruz, denbora kasik ziberaldi berekotasuna da ziberespazioan. Ziberdenbora, ziberaldi berekotasunetik edo bat batekotasunetik oso hurbil dago globalizazioan, adibide bat jarriko dut, e-posta edo posta elektronikoaren bidezko mezu bat, irureun hartzaileri igorri diezaieket segundo amarren gutxitan, eta ontologia hau erabat ez ezaguna izan da orain arte, ez baita mundu fisikoarena edo mundu fisikoarena ez delako. Eta oso importantea da fenomeno hori, adibidez, ekonomian. Burtsan posible da balio bat aldatzea segundo gutxitan. Hori ezen gertatzen lehen edo iraganean. Beraz, prozesu ekonomikoak edatu dira bai espazioan, bai denboran eta abiadura handiz. Eta hori kontuan hartu behar dugu. Bueno, eta hirugarren prozesua mundializazioa da. Hau da, badugu edo baditugu alde batetik mundializazioa, komunikabideak, migrazio masiboak, energia elektrikoak, gero globalizazioa, hau da, teleteknologiak, baina non geratzen dira eskubideak edo balio unibertsalak. Ba, hori da universalizazioaren arloa. Eskubideak unibertsalak dira, denbora gabeak eta kultur gainekoak dira, gizakitzak hartzen dugun edozeinarenak direlako. Hala ere, komentario bat gehitu behar dugu hemen. Denbora gabeak izanik ere, eskubide unibertsalak historian zehar eraiki eta formulatu dira. Adibidez, barkatu, aldrebes jarri dut edo, bueno, hau izan da esan dudana, eta nola sortu dira historian zehar edo mendeetan zehar. 18. Mende amaieran, Estatu Batuetako independentzia deklarazioan eta iraultza frantseseko hiritarraren eskubideen deklarazioan, hor feudalismo eta autoritarismo monarkikoaren aurka sortu ziren eskubide batzuk edo aldarrikapen batzuk. Mende bat geroago, kapitalismo industrial basatiaren aurka beste eskubide batzuk aldarrikatu ziren. Eta gero joan den mendean eta, bueno, gure mendean ere,
beste eskubide batzuk sortu dira, kolonialismo, totalitarismo, arrazakeria, militarismo, matxismo, esplotazio ekonomiko ekologiko eta homofobiaren aurka. Beraz, ibilbide bat izan da, ez dira zerutik eroriak, baizik eta historian zehar eraiki direla. Eta hori, ez dakit, azken boladan ematen du ahaztu dugula. Bale, barkatu, en fin, sarbide luzeago eta bar, baina, bueno, nola ikusten da Mendebaldea gure artean, bai? Ba, justu orain badugu erakusketa bat, Occidents, ba? Occidents, suposatzen da, Mendebaldeko historia orokor bat dela, erakusketa hau. Horrela agertu zen Diario Navarra egunkarian, bueno, katedralean noski egin dute, elizak babestua. Nik uste dut 1.000.000 euro izan dela bere kostua. Osea, nahiko altua izan da. Eta, bueno, badakigu, bueno, politikariak gero joan zirela, en fin, Nafarroako lehendakaria edo presidentea, Iruñeko alkatea, eta bar. Nolakoa da Mendebaldea erakusketa honetan? Ba, bai internet, bueno, interneten dago bere, ez dakit nola esan, baina bere justifikazio edo azalpen teorikoa, gako baten bidez, sartzen zara, baina bakarrik gaztelaniaz eta ingelesez. Adibidez, euskeraz ez dago ezer. Osea, hori da hemengo Mendebaldea. Nik gaztelaniaz sartu dut testua, eta hauxe da erakusketaren helburua edo xedea. Occidente es fruto del mestizaje y pertenece a toda la humanidad. Los logros que va alcanzando a lo largo del tiempo son fruto del encuentro entre civilizaciones y son válidos para toda cultura. Eta orain ekarpen batzuk botatzen ditu. El Estado de Derecho, la democracia, la búsqueda intelectual, la racionalidad crítica, oso bitxia da hause, la economía en libertad basada en la propiedad privada, los derechos humanos, la libertad de las conciencias, la solidaridad y la protección de los más débiles. Hauxe da Mendebaldeko ikuspegia edo ekarpena erakusketaren arabera. Jarraian, Mendebaldeko historiaren mugarri batzuk adierazten ditu. Sei dira, hiru eta gero jarraian besteak, Atenas, polisa, zientzia, eskola, artelana, Erroma, eskubidea, berriro jabego pribatua, eta gero pertsonaren eta humanismoaren jaiotza, Jerusalen, hau da, tradizio judu-kristaua, eta markatu, hemen, gero, espiritu germaniarra, erreforma gregoriarra, hau da, aita saintuen iraultza, hau da, Atenas, Erroma eta Jerusalen elkartuz edo sintesi batean, eta azken urratzean modernitatea. Eta hemen berriro, beste adierazpen bitxi bat agertzen zaigu, la promoción de la democracia liberal. Beraz, demokrazia liberal edo demokrazia liberala ibilbide honetan gailurrean dago. Azken urratza da eta gorena. Nondik hartu dute erakusketaren iturria? Berri batzuetan aipatu dute, baina ez beti eta ez ozenki. Ba,
Frantziako filosofo baten liburu batetik eta bere filosofiatik. Hau, bueno, txikia da, baina Diario Navarra egunkarian ere agertu zen, eta hor, bueno, ez da oso ongi irakurtzen, baina hor jarri dute los responsables de Occidents, Carlos Bernard, director de la producción audiovisual, Antonio Bahía, director creativo, Philip Nemo, el filósofo que inspiró la muestra, y Javier Aizpun, ez dakit, bueno, Javier Aizpun hemen kasik burua izan da, bai? Beste tarte batean, horrela agertu zen berria, Philip Nemo, el filósofo que inspiró la exposición. Eta hause da bere liburua, no? Zer da Mendebaldea, frantsesez jatorriz, eta gero gaztelaniaz beste edizio bat atera dute, bueno, itzulpen bat. Ja, azteko, bueno, hause da katalogoa, baina ez da, benetan ez da gauza handirik agertzen, baina liburuan bai. Bai? Markatu. Eskultura dugunen dako, hau, biziki ikaragarria da, zen Frantzian izan zen urte luzez eskuin muturreko talde bortitzoa ditzen zen Occident. Osa, frantzes kulturan erakustekaren izena ez da bat ere neutua. Da, eskuin muturreko talde baten izena, Occident ditzen zen. Oso ona. Da, da, gero intelektual liberalen mintegi izan zen, baina ziren ultra eskuindarrak ez egiten duen hau zuen kozina. Zer dut, marka da, nena. Bebe. Eta sortzeko maietzaren ondorio. Oksidan taldemek egin ustut bazuela harremana gladio sariarekin eta... Bai, eh? Bai. No, nik, adibidez, Bebe, interneten bidez, testu batzuk irakordun detzakezu, Philip Nemok idatziak, eta batzuetan, ez dakit nola esan, baina Sarkozy eta Le Penen artean dago. Gutxi gora bera, hori da bere ideologia. Hemen ez dut aipatu, baina adibidez, matrimonio homosexualaren aurkakoa da, eta osea, gai askotan, en fin, beldurgarria da. Bai? Ba, erakusketa horren atzean dago. Eta ona, Iruñera, etorri zen itzaldi bat botatzera. Horre, eta inaugurazioan edo hasieran hor zegoen. Ha, txikito hori da. Beraz, eta orain ikusiko dugu, gainera nolakoa den bere ideologia Mendebaldeari buruz edo Europari buruz. Kasik, kalko batean, aurkitzen dugu liburu horretan, zein den Mendebaldea. Hau da, agian erakusketan luzatu dute, baina la invención de la polis, de la libertad bajo la ley, de la ciencia y de la escuela por los griegos, hau da, Grecia, gero Erroma, eskubidea berriro jabego pribatua, pertsona eta humanismoa, gero Biblia, eta gero aita santuen erreforma edo iraultza gregoriarra, hau da, Atenas, Erroma eta Jerusalen arteko sintesia, eta bukatzeko bosgarren urratza azkena, la promoción de la democracia liberal. Hori da, gailurra historia unibertsalean, Mendebaldean, globalizazioan. Hori da, bere ikuspegia. Baina, are gehiago, nola defendatzen duen puntu hori? Zera esaten du? Para las personas que se inspiran en la ética bíblica, sin embargo, la libertad de pensamiento y la libertad política no son más que medios. O sea, es dira el buruak. Pues mejorar el mundo implica en definitiva dar pan a quienes tienen hambre. Tal es la piedra de toque, pero podría decirse que para multiplicar los panes hacía falta un nuevo milagro, la economía de mercado. Hemen agertzen da, ¿eh? O sea, eta gero beste esaldi bat, kasik ez jarraian, baina beste urrengo orrialdean, la economía de mercado es pues esencialmente moral. Osa hori bere ideologia da.
Hori da demokrazia liberala. Eta zeintzuk dira demokrazia liberalaren iturburuak, liburu honetan agertzen den moduan. Ba, hauek, las doctrinas democráticas y liberales precisadas por el trabajo de los grandes filósofos sociales de la era post-totalitaria, los Karl Popper, Michael Polanyi, Ludwig von Mises, Friedrich August Hayek, Hannah Arendt, Bruno Leoni, Walter Eucken, etcétera, han llegado a una madurez tal que son comprendidos en todo su alcance por numerosos dirigentes políticos y económicos, así como por amplios sectores de la opinión pública. En su célebre obra sobre el fin de la historia, Francis Fukuyama pecó sin duda de optimismo al suponer que después de la caída del muro de Berlín todos los países del planeta adoptarían y pondrían en práctica el modelo de la democracia liberal, pero no se equivocó al decir que hasta nuevo aviso no había alternativa seria a este modelo. O sea, historiaren bukaera, hori izan zen Fukuyamaren tesia, ba, bera onartzen du, baina garbi dugu zein den historiaren bukaera, ez maiena, erain zaten dute maia agortuko dela edo, baizik eta demokrazia liberala da historia unibertsalaren bukaera. Bai? Hori da mendebaldeko ikuspegia. Eta ja bukatzeko, liburu horretan bukatzeko, bere geografia politikoa. Bai? Liburu horretan bukaeran esaten digu non aurkitzen dugun mendebaldea. Bost osagai hauekin. Bai? Ba, mendebaldeko herriak urrenkoak dira, Europa zaharra eta Grezia ez. Grezia esaten du ez. Gehi Suitza, Norvegia, Islandia, Ipar Amerika, Amerikako Estatu Batuak eta Kanada, Australia eta Zelanda Berria, eta oso bitxia da kolonia zaharrak eta batzuk aipatzen ditu, Antillak, Guyana eta Espainiako eta Portugaleko koloniak, Kanariak, Azoreak, eta bar. Hori da, mendebaldeko bihotza. Gero, beste multzo batean, kokatzen ditu, mendebaldetik gertuko herriak. Kasik aliatuak. Bai? Ekialdeko Europa, ortodoxo islamiarra, Ego Amerika, Errusia, Balkanak, eta herri ortodoxoak, ekialdeko Europan batik bat, eta Israel, judua delako. Eta gero besteak. Ja, mundu arabiar musulmana, Afrika, Txina, Asia, eta bar. Hori da, mendebaldea egile horren arabera, eta hori da erakusketan aurkitzen duguna. Adibidez, erakusketa honetan, ez da ezer esaten kolonialismoari buruz, esklabotzari buruz, emakumeen zereginari buruz, historian zehar, hori ez da agertzen. Osea, oso garbia da ibilbidea, bai? Osea, Elizaren erreformak, Grezia, Erroma, edo Atenas, Erroma, Jerusalen, eta bukaeran demokrazia liberala. Osea, ez dugu arazorik izan, historian zehar, ez Europan, ez Amerikan. Eta hori da ematen dugun irudia. Bai? Edo ematen duten irudia. Bai? Zer dira edo zer gara? Bai? Mendebaldeko demokrazia liberal horretan kristauak, demokratikoak, ekonomialariak eta liberalak ez garenok edo beste modu batean ikusten dugunok. Ba, moroak. Bai? Hori da. Osea, mendebaldean sartzen ez direnak, moroak dira. Eta orain, Sarrionaindiaren aipamen bat ekartzen dut gogora. Moroak historia aurretik daude gure artean, jo egin haute moroa naizela esaten dutelako. Ezan omen zion ume batek amari.
beste ume batzuek jo zutenean. Ez zuten jo bera moroa zelako, baizik haiek moroa zela esaten dutelako. Hala gertatzen baitira gauzak, naiz eta mororik ez existitu. Zeren moroak ez dira existitzen, moroen asunto honetan esperientzia apur bat bildu dut bizitzan zehar eta sinetzi aldi dazue. Ez dago bere burua morotzat duen inor. Beste batzuek hartzen dute halakoa morotzat zanpatu nahi dutenean, eta agatik gara edo izan gaitezke denak moroak. Musulman naiz euskaldun, emakume naiz homosexual, beltz naiz pobre, menperatuekiko mespretsu eta gorroto hori, giza sentimendurik makurrenetakoa dela abizatu zuen Elias Canetik. Inor zapaltzeko, beraren izaera bere zitala aitzakiatzat erabiltzea. Bai? Beraz, erakusketa honetan, Sarrionandiaren liburuaren ale bat jarri behar dugu edo atarian erakutsi behar dugu gutxienez, ba? Bueno, vale. Zer da liberalismoa? Osea, hemen erakusketa horren eskutik edo aitzakiatzat ikusten dugu, ba, Europa liberala dela gaurko ardatz bat. Ba, azkar ezateko, liberala ez da askatzailea, liberala ez da demokrata beharrez, hori gero ikusiko dugu, adibide historiko batekin. Foucault filosofoak esaten duen eran, liberala askatasuna kontsumitzen duena da. Askatasun kontsumitzaile eta erabiltzailea da merkatu ekonomian. Eta batik bat Lisboako tratatuak sorturiko Europa liberalean. Hori da homo economicus. Bai? Hau da, erabiltzen duten zerbait edo kontsumitzen duten zerbait. Hori da askatasuna. Bai? Eta xedea fluxu ekonomiko askeak edatzea da. Eta ez ongizatearen estatua, ez demokrazia, ez justizia eta ez berdintasuna. Are gehiago, berdintasuna liberalismoaren kontrakoa da. Ideologia honetan. Ez nik esana. Zer da ziren kontrakoa? Berdintasuna. Osea, beti askatasuna errebindikatzen edo aldarrikatzen dute, baina giza banakoaren askatasuna eta gizartearen berdintasuna edo guztion berdintasuna eta justizia, claro, kontrakoa da. Oso garbi, gainera bai estatzen dute. Osea, mehatxua da haientzat berdintasuna. Justu berrikuntza eta sorkuntza moteltzen dituelako berdintasunak. Ideologia horren arabera, ez da nire ikuspegia, baina horrela ikusten dute. Nola jaio zen liberalismoa modu azkarrean? Ba, justu Bigarren Mundu Gerra bukatu ondoren, Suitzan Mont-Pelerinen elkartu ziren intelektual batzuk Hayeken eskutik. Hayek izan zen zuzendaria, bueno, hortik jaio zen erakunde bat, Mont-Pelerin Societe edo antzeko zerbait, eta Hayek izan zen hasieran urteotan zuzendaria, erakunde honetan. Bueno, beste datu bitzi bat, Philip Nemoren liburu bat Hayeki buruzkoa da. Osea, aditua da Hayeken idazlanetan. Hori kontuan hartzeko. Vale. Erakunde honetan bi korronte agertu ziren. Ez, gainera ez dira kontrakoak, baina berezitasun batzuekin edo ezaugarri ezberdin batzuekin. Alde batetik anarkoliberalismoa edo liberalismo anglosaxoia, eta hau etorkizunean Chicagoko eskola izango da,
Eta beste aldetik ordo liberalismoa, hau da liberalismo alemaniarra, Friburgoko eskola. Biek, edo biak bat datoz gai batzuetan. Ekonomian liberalizazioa, alor pribatuaren aldarrikapena, eta politikan estatuari gorrotoa. Estatua gorrotatzen dute. Baina gainera Milton Friedman, adibidez, Chicagoko eskolan dago, Freemanek esaten du estatua diktadura dela. Baina horrela. Osea, horrezegatik adierazpen hori anarko-liberalismoa. Osea, estaturik gabeko gizartea nahi dute. Hori teorian. Gero praktikan beti aprobetsatzen dute dena. Claro, ez que hori... Bai, gero jarriko dut. Eta horrezegatik, bai estatzen dut, liberalismoa eta demokrazia ez direla gauza bera. Eta esaten dute, eske, claro, belarriz edo belarrian oso ongi geratzen da, ni liberala naiz. Eta, claro, liberal horrekin, ba, askatasuna etortzen zaigu gogora. Baina ez dagia. Ez dagia. Eta demokrazia gutxiago. Bueno, zertze dela da batzuk bakarrik, ordo liberalismoari buruz, Angela Merkelen ideologia ordo liberalismoa da. Eta nik ez daki zergatik, komunikabideetan ez da gauza handirik esaten. Baina Europan bai esaten da. Eta gainera duela bi urte itzaldi batean, osea bere alderdi politikoaren ez dakit mintegi edo kongresu batean, berak ordo liberalismoaren sustraiak aipatu zituen. Beraz, eta ez da justu, ez da Milton Friedman eta Hayeken jarrera. Hori da anarko-liberalismoaren jarrera. Ordo liberalismoan, ordo bat, hau da, ordena, sartu behar da. Eta hori ezberdina da estatu batuetako liberalismoarekin. Hau da, merkatu askea bultzatu behar da, estatua murriztuz, baina aldi berean estatuak bermatu behar du. Estatuaren zeregina merkatuaren markoa ordenatzea da, baina ez merkatua bera. Lehiakortasuna bai. Nola, inflazioa, defizit publikoa eta zor publikoa kontrolatuz. Eta hori da gaurko Europaren ideologia. Lehiakortasuna da herri baten motorra, ideologia horren arabera, eta hori, bueno, lehen esan dut, ba, hori mantentzeko, baina hemen arrisku bat dugu, edo azpijoko bat, ordo liberalek esaten dute, edo bai estatzen dute, gizarte merkatu ekonomia bultzatu nahi dutela. Eta, klaro, beste trampa bat edo azpijoko bat. Oso ongi geratzen da gizarte merkatu ekonomia nahi dugula. Baina kontu handiz, hau ez da jarrera sozialdemokrata bat, ez da jarrera soziala. Gizarte merkatu ekonomia da, eta Lisboako tratatuan hasieran horrela definitzen da edo mugatzen da gaurko ekonomia, Europan, gizarte merkatu ekonomia dela esanez, gizarte merkatu ekonomia da, merkatu ekonomia irekia dugula eta gizarte hori, edo tarte hori, estatuarena da. Hau da, bakarrik estatuak kontrolatu behar du, batit bat, Alemanian egin zen moduan eta orain gure artean egin den moduan, konstituzioa aldatuz. Hau da, konstituzioan orain agertzen zaigu defizita, helburua dela. Zehatzmeaz, lehentasun absolutua. Nik uste dut erderaz, prioridad absoluta edo antzeko zerbait. Hau da, eskubide guztiak edo aldarrikapen guztiak, konstituzioan agertzen direnak, defizitaren menpe geratzen da. Edo geratzen dira. Eta hori gertatu zaigu. Gero ez da arraroa politikariak esaten dutena. Ez que defizita lehentasuna da. Eta berdin zaio orain, ez dakit, etxe bizitza edo
ezkuntza, osasuna, oza, berdin da. Orain defizita da gure helburua konstituzioaren arabera. Konstituzioa hori bai onartuz. Beraz, aldatu dugu zein den politikaren zentzua eta zein den Europaren etorkizuna. Hori ordoliberalismoa da. Horrela agertzen da Europar Batasunaren funtzionamenduari buruzko tratatuan, Lisboako tratatuan, egonkortasuna, esaten da ekonomian egonkortasun bat eskuratu behar dugula, hortik jaio zen, hau da, defizitean %3 eta gero produktu gordinaren arteko proportzioari dagokienez %60, eta gero beste tresna bat sartu dute eta Alemaniak buruan zuena, Europar Banku Zentralak ez duela dirurik emango. Hau ordoliberalismoaren barruan ere sartua da. Erakurriko dut, ez da oso, en fin, oso polita aipamena, baina Europar Batasunaren funtzionamenduari buruzko tratatuko artikulu horretan, zedatutakoari jarraituz, debeku da Europar Banku Zentralak eta Estatu Kideetako Banku Zentralek zorpekoak onartzea edo beste dozein kreditu mota ematea batasuneko instituzio, organo eta organismoei, gobernu zentralei, eskualdeko eta tokian tokiko agintariei edo beste agintari publiko batzuei eta Estatu Kideetako zuzenbide publikoko erakunde zein enpresa publikoei, debeku da alaber Europar Banku Zentralak edo Estatuetako Banku Zentralek aurreko guztiei zor tresnak zuzenean erosteare. Gau, honekin, merkatua basatia da. Eta bukaeran, zorrak estatuaren eskuinetan geratuko dira. Eta gainera, gero eta handiagoak. Hori ez da gertatzen adibidez Ipar Amerikan, Estatu Batuetan. Bai? Amerikako bankuak edo Estatu Batuetako, besan da, Estatu Batuetako bankuak, dirua sortzen du. Baina hemen ez dugu irten bide hori. Bai? Eta gainera debekatuta dauka Europar bankuak dirua ematea. Eta hori da gure arazoa orain. Hemen Italian, Grezian, Portugalen, berdin da, desastre hutsa da, bai? Hori ordoliberalismoa da. Eta kasik hildo honekin egonkortasuna lehiakortasunean eskuratu behar da, horretarako inflaziorik ez, naiz eta burbuia edo krisia agertu. Zergatik, inflazioa langileen tresna delako. Hau da, inflazioarekin langileek soldata gehiago eskatzen dute. Eta orain, nahi dutena da soldatak murriztea, edo kentzea. Beraz, klaro, inflaziorik ez. Teorian, gero praktikan ikusten dugu inflazioa dugula. Baina, printzipioz hori da teoria. Gero, zor publikoa murriztu behar da, eta estatuak egin behar du, Banko Zentralaren laguntzarik ez, eta hori da gizarte merkatu ekonomia horren arabera edo lehiazkeko merkatu ekonomia irekia. Bale? Zein da anarkoliberalismoa? Orain beste jarrera. Bai? Ez Alemaniako liberalismoa, ordoliberalismoa, Friburgoko eskolarena, baizik eta Chicagoko eskolarena eta Milton Friedman, Hayek eta beste batzuk. Estaturik gabe, eskatzen dute ekonomia mota bat, lehen aipatu dut, estatua diktadura dela Friedmanen esanetan. Friedmanen esaldia da, the business of business is business,
Hau da, ez dago erantzukizunik, enpresetan, ekonomian. Kasik, demokrazia desagertu egin da, dolar edo euro bat, boto bat. Berdintasuna mehatxua da, gizartearen irudia Adam Smithen esku ikusezina da, eta hause da merkatua, eta orain interesatzen zaiguna, shock doktrina sartzen dute. Hau da, moneta politika mantentzeko elektrosok batean bezala, gizartean murrizketa azkar, disruptibo eta erradikalak sortarazten dituzte. Eta shock hori Naomi Kleinek salatu du, liburu batean, baina Milton Friedmanen testuetan agertzen da. Osea, horrela deskribatzen du nola egin behar diren murrizketak. Shock batean bezala. Eta hori izan zen Pinocheti egindako gomendioa. Berak egindako. Bai? Osea, Friedman Txilera joan zen, Pinochetekin, eta harreman bat sortu zen bion artean, eta Friedmanek esan zion Pinocheti zer egin ekonomian. Kau, militarra izan zen Pinochet, eta arlo honetan ez ekien ezer. Bai? Jakina, Allenderen kasua kontrakoa da, bai? Sozializatzea edo gizarte sozial bat mantentzea, estatua, hori ez. Beraz, beste eredu bat bilatu behar zen ekonomian. Eta zein izan zen Friedmanen gomendioa. Ba, gutun batean, gainera autobiografia batean agertzen da, Two Lucky People, ez dakit, bi lagun zoriontzu edo antzeko zerbait, Rose eta Milton Friedmanek idatzia, Rose Friedman bere emaztea izan zen, eta apendizetan edo gehigarri gisa agertzen da jatorrizko gutuna. Liburu hau ez dago jakina, ez euskaratuta, ez itzulita erderaz. Beste liburu batzuk, bai, ordea, badago, ez da, askotan aipatzen da, kapitalismo eta libertad, libertad edo kapitalismoa eta askatasuna. Bai? Baina liburu hau ez da oraindik itzuli. Baina hor dugu gutun hori, igarri giza, a ber, markatu. Eta oso garbi esaten da, bai? Ba, inflazioa murrizteko monetaren kantitatea kontrolatu behar da. Hiru adibide ematen ditu gutun honetan Friedmanek, baina interesatzen zaiona da azkena, bai? Gobernuaren gastua murriztea. Eta zertarako, gero esaten du, arlo pribatua indartzeko. Eta nola, edo zertarako barkatu, garapen ekonomiko osasuntzua eskuratzeko. Eta hemen ja, osasunaren metafora sartzen dute. Zer da osasuntzua hor? Osa, hiritarrak, edo hiritarrek osasuna dute, ez ekonomiak. Oraindik esaten dute, atzo edo aste honetan, politikari batek esan zuen krisialdia minbizia dela. Zer da hori? Bueno, gero esango dut, baina minbiziaren metafora ekonomian halakoa da. Eta zein izan zen Friedmanen gomendioa gutun honetan, bukaeran. Drastikalian rapidly, edo modu azkar eta drastikoan, shock tratamendua sartu behar dela gizartean. Murrizketak zuritzeko. Bai? Hala ere, hasieran esaten du, langabezia handituko dela. Osea, ez da, jarraian edo modu azkarrean egin behar da, jendea aserratuko delako.
baina epe motzean ez du ekartzen onurarik. Eta oso garbi dauka. Nik uste dut gomendio honekin Txileko estatua 125 murriztu zela. Urte batean bakarrik. Zer? Baina hauze da eredua, bai? Gero ikusiko dugu, hemen beste modu batean esaten dugu salbuespen neurriak hartu behar ditugula, gero aipatuko dut. Hauze izan zen Pinotxeten erantzuna, eta gainera ados, no? Plangintza betetzen zela garai hartan. Eta horrela izan zen. Baina Friedman ezen kasu berezia edo salbuespena. Haiek beste gutun batean, kasu honetan The Times aldizkariari igorrita, Pinotxeten politika defendatu zuen. Beranduago, oza, hiru urte beranduago, testu hau, pentsa non dagoen, Margaret Thatcherren artxibategian. Eta interneten bidez eskura dezakezue. Gutun honetan oso garbi esaten du, askatasun pertsonala handiagoa izan zen Pinotxeten gobernuan, Allenderen gobernuan baino, edo askatasun gehiago. Eta demokrazia mugatu bat beti dugula, eta horretarako A Defensor Pacis or Instrument of Peaceful Change of Government, hau da, bakearen defendatzaile bat beharrezkoa dela, tresna gisa, eta hori izan zen Pinotxet. Beraz, liberalak ez dira demokratak. Osa, liberalismoa ez da demokrazia. Gutxienez berez edo jatorriz. Eta ondorio gisa, demokrazia, esaten digu Haiekek, hor dago bere sinadura, demokrazia bera ez da bere sortzen edo bere barrutik, baizik eta erabaki autoritario baten emaitzetik. Eta gero esaten du horretarako izan ere demokrazia batzuetan botere militarra, general batzuen botere militarra beharrezkoa dela. Bueno, ez que gainera, eta pentsa gainera data. Osea, kasi que frankismoaren garaia. Bueno, orain ez dut aipatu, baina gutun honetan Haiekek Salazar aipatzen du, Portugal. Portugalen. Beraz, Pinotxet, Salazar, eta justu, bueno, Franco... Baina kasu gisa aipatzen du. Bai, adibide gisa. Bai. Beraz, oso garbi dago liberalismoaren askatasuna edo eskatzen duten askatasuna ez dela demokraziarena. Eta hori kontuan hartu behar da. Ozenki izaten dute liberalak direla eta askatasun gora, askatasuna bera, baina askatasun hori ez da demokraziarena, ez da berdintasunarena edo justiziarena. Nogin, askapen teologiatik mitzatuko nahi, eta alde batetik bai, zeren Greziako demokrazia esklavista zen. Hor badago, ambiguitatea handi bat. Bai. Greziako kultura aldarrikatzen badugu, ez da bat egin gure kasua, profetikoti datoz, eta beraz, filosofia grekoarekin oso kritikoak gara, Grezian ezarri zen demokrazia, zen hiritar aberats batzuen sistema. Eta sistema hori mantentzeko, populazioen eguneko, jelzanako eguneko laro gehia, demokraziatik kanpo zegoen. Hau da, nekazariak, pilotak, esklabuak eta emazteak.
Eta un, alde batetik, liberalak, ez dira demokratak guk ulertzen dugun zentzuan, zentzu herritarrean, irautzailean, baina tradizio grekoan guztiz demokratak dira. Haien demokrazia mantentzeko, oda, planetako 120a demokrata izateko, planetako 180a esklabo izan behar da. Eta hortan, era koherenteak dira. Igual, igual inkoherenteak dira. Haien oso koherenteak dira. Eta reivindikatzen dute. Zer reivindikatzen dute? Grezia, hau da, sozietate esklabista, ultramatxista bat, non bere kupula jolas demokratikoa egiten zuten. Baina horretarako lehaz zuten, eguneko lan horiek, esklabizatuta, orain bezala. Gero reivindikatzen dute, Erroma. Bai. Humanismoa, herri guztiak sarraskituta. Eta gero Jerusalem, ez nola nahi du Jerusalem. Bai. Eta zagutzen dut. Osa, oso, haiek oso koherentean dira. Igual, guk beharko genuke. Bueno, alde honetatik, agian ados, baina kontra esan bat beti sortatzen da liberalismoan. Adibidez, estatuaren aurka daude, baina gero estatuaren mekanismo guztiak erabiltzen dituzte. Eta esaten digute merkatu askea nahi dutela, baina ez da agia. Gero baditugu zergak, kontrolak, mugak, eta ez da agia merkatua askea dela. Edo denik. Ez bakarrik hemen, osea, estatu batuetan, berdin zait non, Europan, Amerikan, osea, merkatua ez da askea, edo ez da irekia. Eta beti aldarrikatzen dute gizarte irekia, ez da agia. Eta haiek gainera mekanismo guztiak erabiltzen dituzte. Erabili eta kontrolatu. Eta, bueno, jakina gero hori, gero eliteen jarrera. Bai, hori erabat ados gainera, osea, baina eske gainera ez da agia. Eske askatasun horrela, osea, askatasuna horrela utxune bat da. Gero zer da azpian balioak sartzen dituzte. Orain ikusiko dugu beste adibide batekin. Esaten digute balioen krisian bizi gara. Eta balio hauekin, osea, badute askatasuna merkatuan eta gero balioak. Eta balio hauetan ja dena sartzen da. Aberria, familia, erlijioa, dena. Eta horrela oreka bat eskuratzen dute. Bestela kontraesan bat da. Osea, ba, anarkista bihurtu. Horrezegatik, Foucault filosofoak esaten duen moduan, anarkoliberalismoa da. Osea, estaturik ez, mekanismorik ez, berdintasunik ez, ba, bueno, ba, anarkista bihurtu. No, es decir, hori da... Ahi nahi duten askatasuna da, besteak esplotatzeko askatasuna, baliabidea guztiatzeko askatasuna, eta aberazteko askatasuna, edo zein gainetik, edo zein gauzaren gainetik. Eta estatuak erabiltzen dituzte, haien helburuentzako tresna gisa. Bai, bai. Erabiltzen dituzte, erabiltzen dituzte, eta haien menpeko baldin badira, erabiltzen dira. Haiei mugarri hartzen badin ezkete, orduan ez dute nahi. Hori da, haien logika. Izugarrizko klase kontzientzia duen talde sozial bat da. Hori egia da. Klase kontzientzia ikaragarri zorrotza duen talde sozial bat da. Gu aberatsak gara, gu kapitala erabiltzen dugu, eta kapitalaren zerbitzu nabon guztia ona da, eta kapitalaren funtzionamendu trabatzen duen guztia suntxitu egin behar da. Gauza hauek, 19. mendean ja askiopi argituak ziren. Baina oraindik buruan dute, Bai, bai. Horrezagatik esaten da klasistak direla. Osea, klasea buruan dutelako. Osea, guk baino gehiago, osea, garbi dago. Osea, oso ongi hausen hartuta dago. Hori egia da. Bueno, bakarrik ja bukatzeko salbuespen demokraziari buruz, eta gero eztabaidatuko dugu, edo nola sartu da sok doktrina hori guregan? Ba, esanez, ba, krisia salbuespena dela eta salbuespen neurriak hartu behar ditugula, edo hartu behar dituztela. Hemen adibidez, Espainiako Erresumaren presidenteak apirilan zera bota zuen, bai? Lógicamente, eso nos sitúa en una situación excepcional y tenemos que reaccionar con medidas excepcionales. Eta lehenago, abenduan, presidente ordeak,
urrengoa bota zuen. No hay que temer ese tipo de movimientos, puesto que estamos ante medidas temporales, medidas excepcionales, pero insisto una vez y otra, estamos con medidas temporales excepcionales. Oda, salbuespen neurrien mugimendua da. Eta gainera, horrela zuritzen dute edo justifikatzen dute egiten dutena. Bai? Baina ez bakarrik, adibidez, Madrilen. Beste leku batzuetan, ere bai. Badugu Jan Moneten esaldi bat, orain modan dagoena, gizakie bakarrik beharrean onartzen dute aldaketa, eta soilik krisian ikusten dute beharra. Jean-Claude Trichetek esaldi hau aipatzen zuen, eta gainera komentario batekin, edo irizpide batekin. Urrengoa. Mundu krisiak bultzaturik, gaurko aldaketak Jean Monnetek espero zituenetakoak izango diralakoan nago, marko berri instituzionalak sortu aldituzten aldaketak direlakoan. Eta horretarako Trichetek, Europar Banku Zentralaren burua izan zen, orain ez, orain Draghi da, eta Trichetek salbuespenaren bidezko federalismoa eskatu zuen. Hau da, krisialdian batasun ekonomikoa eskuratzeko beharrezkoa zen botere erasle berri bat. Eta neurriak hartzen ez dituzten herriek zigor bat jaso behar dute. Eta horrek ezegatik federalismoa baina salbuespenaren bidez. Hau da, botere erasle berri bat. Eta estatuak eta nazioak eta herriak menpe geratuko dira. Bai? Beraz, kontu handiz ere federalismo hitzarekin. Orain oso modan dago ez bakarrik Katalunian, baizik eta Europan zehar, federalismoa gora, federalismoa bera, kontu handiz atzean dagoena beste ideologia bat da. Eta gero, hori bai, Carl Schmittek nazismoan esaten zuen subiranoa dela salbuespen egoeran erabakitzen barkatu, hemen akatz bat agertzen da, erabakitzen duena. Hori da subiranoaren definizioa edo mugaketa. Gainera diktadura izeneko liburuan. Hori da. Hau da, zer da gaur erabakitzen duena? Ez da zu, ez da zu ere, ez da ni ere. Baizik eta merkatuek, hau da, bankuek, politikari hauek, enpresa handiek, korporazioek, hauek dira, eta ez gu. Beraz gu subiranotasuna galdu dugu. Era bat. Gero horretarako ezakune esanguratsuak botatzen dira. Hori egin behar dugu, ez dugu irten biderik, kosta la kosta, baina hori jasmatuta dago, hori tina eslogan da. Eta Margaret Thatcherrek esana, ez dago autabiderik. Eta orain behin eta berriro errepikatzen da, ez da egia, osea, egia da agian neurri batzuk hartu behar ditugula, baina nola, hor dago gakoa. Adibidez, zergetan, ez dakit, badaude etxe bizitzarekin, gazteekin, osea, eske, badaude bide eta bide, bide asko. Haiek badakite, ministroa izan baino lehenago, hitzaldi bat bota zuen Jose Ignacio Bertek. Gainera, Campus FAES, no? Osea, FAESeko fundazioan, UDA ikastaro batean. Bai? La sociedad española ante la agenda de reformas. Hauze PDF bat da, bueno, PowerPoint izan zen, horrela hasi zuen, bai? Osea, zer nahi dugu, bai? Edo Espainiako selezioa edo Kataluniako agerraldi edo manifestazio bat. Bai? Baina, 26. Orrialdean, gutxi gora bera, orain ikusiko dugu, hemen. Gainera, hezkuntzari buruzko hausnarketa bat da, esaten digu hor
duela bi urte, es orain. El fracaso de que damos cuenta es específicamente político en cuanto deriva no solo de un marco legal inadecuado, que también, sino asimismo de una deriva democrática equivocada que ha erosionado las bases del sistema y ha pervertido su funcionamiento. Concepto abusivo e invasivo de comunidad escolar, idea de cogobierno, eta orain gehitzen du edo komentatzen du. La comunidad educativa no puede ser una comunidad democrática porque el proceso educativo no es democrático. Eta urrengo diapositivan, en este campo sí que se aplica la famosa butad de Rahm Emanuel sobre la crisis. No podemos dejar escapar una crisis tan buena. Hau da, krisia aprobetsatzen dute, bere ideologia edo hauen ideologia zartzeko eta murrizketak egiteko. Duela bi urte hausnartuta zegoen, ja plangintza. Interneten aurkitzen da, nik internetetik jeitzi dut. Beraz, osea, pentsatzen dute hezkuntza eta jakina gizartea ba, ez dela demokratikoa edo demokrazia soberan dagoela, unibertsitatean, eskolan, eta gainera krisia aprobetsatu behar dutela horretarako. Beraz ez da gauza berria orain esaten dute, ba, zoratu egin da, ez da gia. Osa, usnartuta dute. Osa, ja duela bi urte. Eta hause da sok doktrina. Osa, aprobetsa ezazu krisia. Bai? Baina horretarako. Beraz, badakite zer egiten duten. Badakite, osea, ez da, bueno, merkatuek esaten dute, edo Angela Merkelek esaten digu, ez, zuek esaten duzue. Eta aukera gehiago ditugu, zuek erabakitzen duzuena edo baino. Lehentasun absolutua edo erabatekoa zor publikoa ordaintzea dela, eta horretarako konstituzioa aldatu zen 11ko abuztu irailan 30 egunetan egin zuten aldaketa, osea, konstituzio aldaketa bat erreferendum gabe 30 egunetan udan bete zen. Eta nortzuek egin zuten? PSOE, PP eta UPN alderdiek. Osea, UPNek botoa eman zuen alde. Eta hau izan zen diputatuen kongresuan UPN-eko ordezkariaren hitzak hauek izan ziren. Es verdad que la presentación de esta iniciativa no ha sido la perfecta, pero señorías, no exageremos, otros cambios legales de muy dudosa constitucionalidad se han aprobado en esta Cámara con muchos menos votos, sin consenso y desde luego sin referéndum. O sea, berdin zaie. Osea, konstituzioa, osea, orain esaten dute adibidez beste kasu batzuetan Kataluniarekin edo ba, ez da posible konstituzioa aldatzea, baina egin dutela. Eta gainera erreforma express bat. Ja. Bueno, ba, onaino, nik en fin, ja, nik uste dut gehiegi luzatu dudala, baina behitu adibidez aipamen txiki bat, Habermas ez da radikala. Sozialdemokrata izan da azken hamarkadotan gutxi gora bera. Baina, behitu zer esaten duen, la primera comunidad supranacional judificada democráticamente se convertiría aldaketa hauekin en un arreglo para el ejercicio del dominio burocrático postdemocrático. Esaten digu, postdemokrazia batean bizigarela Europan. Ja, ez demokrazia. Eta nahiko arrunta da, edo, ez da, ez erradikala, ez da Zizek, ez da Negri, ez da, en fin. Izeberen zinguruan nahi bat duzu, Europaren amets gaiztoa. Bai. Ez zentzikatzu hartu duzu. Ba, orain ametsa izan zen, osea, nire ustez, Europar batasuna ez zen ideia txarra izan, edo, adibidez, nik batzu, gauza batzuetan lehen, ba, Madrilera begirada bat bota baino lehenago, ba, nahiago zuen Brusela. Baina orain ez dakit. Osea, benetan, osea, eske orain amets gaiztoa da. Eske, zer da Europarra izatea? Osea, niri lotza ematen dit, osea, desauzioekin, jendea, etxerik gabe, suizidioekin. Osea, zer da, edo Greziarekin,
Eta ezki, lotxagarria da, Greziako egoera. Etorkinak errefusiatu. Etorkinak, ozera... Akampotik errefusiatu egizan zen. Bai, bai. Espaldiko. Beraz, zer da Europaren ametsa gaur? Bai? Zer izan da, zer izan da, dola guztu. Ikus dezagun Europa, zapalduen ikuspegietatik. Ikus dezagun Europa, Afrikako esklabu beltzen ikuspegitik, edo maia eta azteken ikuspegitik. Zer izan da, hori da, bai. Nibetza dekarpena ginen dut, eremu pertsonala hori da, ez? Askapen teologia, edo askagintzaren teologia. Guazen zapalduen, guazen Europa guztere zapalduen ikuspegitik ikustera. Baina ikuspegi planetari batean. Eta gu, Europa garritzen da bere benetako aurpegiarekin. Horrezegatik kritikatu dut mendebaldeko historia, bai? Esan ez, Europa hortik jaio dela, bai? Modean, Europa da humanitatearen minbizia. Bai, bai. Baina, haien ikuspegitik, horregatiko bai. Gudanz, eta humanitatearen salbatzailea. Bai. Bi klase ikuspegi, erabat, kontraiarriak digaz, ez da? Hor ez dago filosofia neutralik, hor dago zapaltzailean filosofia, eta zapalduen filosofia, eta hor ez dago erdibiderik. Eta horrein, ikastatzen da, krisiarekin hori areagotzen ari dela. Beratik lehen nahi bat dut. Hau die, hau ikide, beretzi gara mendeko, egi zaharra, txo. Zer den kapitala, zer den kapitalaren metatzearen logika, zer den balizko demokrazio hori, hori, autore marxistek, osea, duela egun urte, hori, izte internetu bai juntalako ez da bai dake, hori ez, filosofo berriekin, ez, Antonio Gaia, zue, Jano Andreo, ez dakit nik universitatean zer ikasten duzuen, baina. Osea, demokrazia ditu duguna kapitalaren diktadura eta burgesian diktadura mozorrotua dela, hori duela egun urte erran zen. Osea, ez da gauza berria. Osea, ez dakit, subironotasunak kendu digute. Guk, langileok, sekulen ez dugu izan, subironotasuna. Izan dugu, lilura bat, hori Txonskik erraten zuen, ez? Ilusioen ez bete esabiaz. Beharrezko zen lilura hori sortzea Europan, guk pixkat kalmatzeko. Baina, karo, orain ja, ez dago sosa gu... Kalmatzeko. Kalmatzeko, eta gana, agertzen da sistema bere gordina, eta gana, hemen ez dago demokrazia ni. Osa, zuek uste zenuten demokrazia hori, eta hemen dago gure boterea. Eta konstituzioan sartzen dugu, kapitalak agintzen du, eta punto pelota. Eta hori, esan dut? Baina, karo, egia dari bai, pues hori, pasatu dela mende bat, eta esperientzia dutzeile horrek egin dutela. Hori ere, onartuta da. Nik uste dut, nik uste dut, nik uste dut, pentsamendu kritikoaren eta iautzeilearen iturrietara itzuli gara dugula. Zeren eta duela egun berreun urte erratako gauzak ari dira. Horein errepikatzen dira. Gugu matematikoa. Bai, zapalkuntzaren filosofoek egin erratutena, haile beste bat, eta bai bertze. Baina nire kritika da, oza, nik erabat ados, oza, hori da gainera gertatzen zaiguna. Baina kritikatzen dudana, honez gain, da, Europako ideia apurtu dugula. Oza, lehen izan zen, Europaren barruan bat zegoen ideia bat, eta gia da gero Afrikan, Amerikan, Asian, kolonialismoa eta imperialismoa edatu zirela, berak bultzatua. Baina ezki orain, Europako barruan edo Europaren barruan barkatu, ba, gauza bera gertatzen da. Desjabetzearen bidezko metaketa, hori klasikoa da, bai, 19. mendean edo Rosa Luxemburgorekin eta bar, orain Europaren barruan gertatzen da. Eta ja ez bakarrik kolonietan. Beraz, ez dugu ideiarik edo irtenbiderek jakiteko zer den Europa. Adibidez, Grezia, oza, Grezia, ezke, Europako jatorria izan zen, gutxienez jatorri bat, Bai, egia da, Europa gainera oso zabala, barkatu, Grezia oso handia izan zen antzinean, oza, gau, ezke, pentsatzen dugu, ba, penintxula hori edo, ez, oza, Egiptoko kultura, Asiako kultura, Italiako kultura, Mediterraneokoa, oza, hori dena izan zen Grezia, bai? Baina, hori, osea, Grezia kanpoan geratuko dela. Edo gutxienez aukera hori mai gainean dagoela. Osea, erokeria da. Nola egin dezakegu hori, osea, ezke, bihotzean jarri behar dugu Grezia.
baita Italia, ez dakiz zer. Baldin eta modernitatearen mitologia onartzen baduzu, modernitatearen mitologia errotik kritikatzen baduzu, justiz logikoa da egiten dutena. Bueno, bai, bai. Justiz logikoa da, Jerusalem aipatzen dute. Tradizio profetiko, inorik ezurra da, Grezia bezala, hori hartxik ezurra da, zeren eta Palestinaren bihotzean ezarri dute kolonia arrazista Europar bat. Zeren eta estatusionista zerbait baldin bada da kolonia txuri bat. Hey. Kolonia Europar bat, eta gainera ikusten ditugu olako gauza. Hau da, Asian jokatzen den estatu baten selekzioak eta zakitzen jokatzen dute Europako ligan, ez? Bueno, ideologo erraten dute, ez eske, Israelgo estatua Europaren baitan dago. No. Urun zer da Europa? Hori galdera, ez? Grezia ez da Europa, zeren eta pobreak, beltzaranak eta gainera greba asko egiten dituzte. Baina kolonia sionista bat, zein aditzen baita, blasfemia, nire ustez, blasfemia den blasfemia. Israel, hori Europa da, eta ikusten dugu Eurovisione, saskibaloiako zeretan, hori, eta esan dute, bai, Europa edo mende balde, ez? Eta gero, Zelanda berriare, Europa da. Edo, Occidente. Mende balde. Zelanda berriko zezati da, Occidente. Zelanda berriko txuria, ez? Maoriak ere, Occidente horretan sartzen dira. Australiako aborigenak ere, Occidentearen parte dira, ez? Osa, zer da monstruak, ez? Baina hori, ez uste egin behar da, hori kritika, hortarako zaudete, zuek ez, filosofo kritikoa. Philip Nemok badu horretarako erantzuna. Esanez, osea, indigena bat, mendebaldekoa da, kasu honetan, kolonia batean adibidez, ba, mendebaldeko ezaugarriak onartuz gero, bai, bestela ez. Adibidez, teknika, ekonomia, kasik erlijioa, hori onartuz gero, indigena hori mendebaldekoa da, bestela ez. Bestela bere kulturan, jatorrizko kulturan, bernakuloan geratzen da. Eta hori ja ez da mendebaldea. Osea, horretarako badu erantzuna, eta kago, bukaeran elitista, razista, imperialista... Baxearen konzintzia du, erraten du gure, Europako zibilizazioa. Guk erantzuten dugu, ez da existitu oraindik zibilizaziorik, existitu izan dela da barbarie, eta horregatik Marxek erraten zuen, noizbait humanitatearen prehistoria akituko dela, eta hasiko dela benetako historia, ez? Nik uste dut, inbehar duguna da hori, baina nire nire pixkan, nolaiteko propaganda, ez? Europaren baitan sortu zen, pentsamendu kritiko irautzaile bat, emeretzi garren mendean eta hori garren mendean, eta nik uste dut, iturri egitara itzuli behar duguna, ez? Ikusteko zer egin egoera honetan, ez? Ze, zuk oso ongi erratu zu, oza, gainera heldu zaiguna, da, gaztera berri bat. Modernoagoa, goxoagoa eta efikazagoa. Egun zuzeko erratu zu, pinotxet. Azken finean, ikusten dute modernitatea eta sortu dela, mendu garai horretan, ez? Eta eredua izan da, mundu greko erromatar bat. Eta azken finean, imperio handi bat, basatia, ezinklu delagoa, eta sarrapitzailea, ez? Eta hori izan da Europaren eredua, ez? Horrela garatu da, eta zer da Europa munduko historia izan da, pues, imperio hori mundu osoan edatu duena. Txinan ere izan da, milaka urtez, imperio erromatarra bezain bortitza eta handia eta boteretsua, nolabait geratu da, orain arte, zonalde horretan mundu, Europakoa zabaldu da, eta gero, pues, bere lekukoa hartu du, estatu batu, estatuak hartu du, bueno, hori izan da Europa azken finean, ez da? Eta kapitalismoa garatu du, zabaldu du mundu osoan... Nahi hori... Niko manik egizta sumatuz, sumatun dut. Eta hori. Esan edut, oza, nire idut ezek, esatea, Europa dela, bueno, ba, ez da, unibertsuaren muturra, hori, badakigu ez dela. Baina Europa, munduko zera, esto, etxegizik dudelena hori ere ez da egia, esan edo da bidez, emeo kulturan ere gauza hober oso anak sortu dira, tensio horren barruan. Adibidez, esto, gizan banako eskubidea, noiz formulatu dira eta noiz izan da historia, formulazio besterik ezpada ere. Lehen, osea, lehen ez, orain dela gutxi bat eta orain dik falta dena, bueno, eskubideak
kidekoen artean, zen kanpotarrak, ez dut esaten estatua, kanpotarra izan dike besteak. Besteek noiz izan dute eskubidea, orain arte, sekunan ez? Esatea, giza baharako bakoitza, edo emakumezkoa, berez, bizitzeko eskubidea duela, edo jateko, edo ez da izan, noiz esan da hori. Bueno, egia esan, hori kontestu batean sortzen da. Epitea joente, esto, kontestu ez etereo batean, kontestu politiko, ideologiko, efectivamente, hori dela gila da. Baina hori esate hutsa, lorpen ikaragatia da. Esate hutsa, noiz esan da hori, noiz da. Egia esan, gero hori esaten duguno, seguro, trampa gabiltza da, konforme. Baina, era bat trampa da, edo asmo hori ere, asmo bezala onartzeko modukoa da. Ez da, asmo horrek, edo ideal horrek, edo horrek laguntzen digu edo ez. Edo... Galdetzen didazu? Hor, ez, nik, galdetu. Ez ditu zuri esaten, esan dut, bora, bota egiten duzta. Efectivamente, adibidez, ez to deklarazio horiek, hori, Occidenten egila daude. Eta zertarako inak. Bai, egia da. Baina orain adibidez, hemen bertan ez du bain errez, obintzat esan egiten dugu, gero egoerak ere, ez du bain errez ametitzen, zenbait gauza, eskerrak. Eta, bueno, hori, Occidenteak ere hori zabaldu izan du. Nola, jo, egia esan. Ez demokratikoki, edo beti dago trampaztian, baina amatak guztiz ere. Esan edo, dinamika horretan labiltza. Ibili gara, eta ibiliko gara, eta egia esan, abez, ez duk esan duzuneko, baina, karo, gauza asko ikusten da, ustez ez dakit noraino iritsi gara, ez, horren di oso atzen gaude, edo atzera bidean gaude, gainera. Hori egia da. Baina esan dut, ez da hit, horako esan era, Occidenteak, mendebaldeak, sekulan ez du ezer, bai. Europan bertan, berea, oza, Europa barruan izan diren triskantzen artean ere, izan dira argitasun batzuk, nik uste hori de... Eta eskerrak hori, eh? Izan da, baina orduan, nire ustez, findu biharra analizia, esatea, Europa, guk ez dut, nire izan ez dut reivindikatzen garairen Europa, zapalduen Europa, kolonializaren Europa, baizik eta Europako zapaldu guztien oroimen historikoa, ez? Eta hor sartzen aldira, erdiaroko matxinatu guztiak, erdiaroko eresiak, frantzis irautzaren sektore komunistenak eta irautzailenak, enfin, hori bat, noski, Europa duen oberena izan da matxinatu den jendea. Zeren, Europa monstru hori, mundua zapaldua intzin, egin zuen dendabiziko sarraskia izan zen Europako jendearekin, ez? Uda honetan irakurtzen nuen, nik ez nuen ezagurtzen, ez? Marxek, kapitalen, esplikatzen du nola ezarri zen ekonomia de merkado hori Eskozian, ez? Ze nolako genozidio egin zuten Eskoziako laborari txikiekin, ez? Horro da, bodeak zita duela egun da horro eta maluk ez nuen ezagurtzen, eta ez duzen zuten. Entzunen duzu, eskari diguruz, 200.000 gauza eta zakizek. Nio, seguran ez dugu ikusiko pelikula bat, erran ez, Inglaterrako sistema liberal-demokratikoa du, nola jarri zen martxan egon Eskozia. Irakurtzen duzu, oza, malkoak begietan. Ezan, kupida gabeko sarraske. Orduntzuk arte bat diazu, Eskoziako laborari txikien, ez gaina gaeliko dunak ziren. Han erori zen, Eskozien, Eskoziera, ez? Irlandako goze zintziren milioi baten horien pertsona. Euskaldunen matxina da. Erdi arroan, hori bai dela, nik baite dudan Europa, ez? Gau, sartzen diguten Europa ez da hori, ez? Eta, gero, nire ustez, giza eskubideen hori, hori da mitologia liberala. Eta mitologia liberal horren baitan, mugitzen garen bitartean, zapaltzailei buru uste gutxi. Ez da mitologia, eh? Netako bai, ez da mitologikoa da. Ez da mitologia, ez da aurrerapenak izan dira, aurrerapenak izan dira. Zutxamentuan, askatasunetan, aurrerapenak izan dira. Eta hori, gertatu da, hori, mende baldean.
Nik ez duzik. Erregioaren aztitik atera, askatasuna, fin, mila gauza bat dago, aurrera penak, pentsamentuetan, eta gero, egia da, bai, esklabuak izan dira, imperioak izan dira, horiak egotipo da Europa, edo zentrala. Hori ere, bai, baina aurrera penak izan dira, Grezian izan ziren, esklabuekin, baina aurrera penak izan ziren pentsamentu, arloan, nola ez? Nik Aristoteles maite, baina Espartakus maite hau. Nik beti hori, baina hori da praxearen filosofia. Nik filosofo batek entzina galdetzen duena da, bere garaian esklabutza bat zen, bai, zer egin zuen esklabutzaren kontra, zer opatatu egon, bueno, pues ja, irakurriko dut, baina irakurriko dut, ja, ez, zera bat egin, nire. Bestetan, hori, teoriko tik kanpo dan azkaria da izten, bueno, pues, pensamendu da Australia de Ufe, buko ingabe, Europan bat zegoen, zenbait herrietan, bat ez den, ipar estatuetan, estatu de bienestar bat. Kapitalismoen barrukoa ziren, baina, bueno, hasi baten zenbait nortasun ideia, kooperazioan ere bai, eta ino hori izan, desarbora zen ari da, horrek izan nahi du, Europaren barruan ere, bat zegoen jokatzeko nahiz eta injustizia batean sort zegoen, igarren munduko ekiko, eskago ekiko hori, baina bat zegoen, nola baiteko, edu bat, hortik agian gero, anarketa sakonak berreskuratzeko, bai, por demokrazia, hori dena hori, ikutela jokatzen ari da, por demokrazia. Bai, zen den Europak, maila ekonomikoan? Europa horren negatiboa, ez zen, egun eredu eta guk, pensamen du badalko libertario izan, edo pensamentu jazare gauzan izan, edo aparen barruan ez berdure ezberdikazuna bazik. Izan da. Eta indena ia, berdikazen ari da. Ba, nik uste dut, Europa ez dena orain, bueno, Europa historian zehazte izan den eta aztertzea, oso interesgarria da, jakinak baina, zehatzmeaz, gaurkoa da, bueno, gaurko egoera, nora bizilaren postdemokrazian agian edo, salbuespen demokrazian bizilaren eta hori, bueno, horretaz, ohartzea da importantea, ez? Demokrazia hitza hori, bueno, nik entzun. Baina oso adelena. Baina oso adelena. Hala ere, agian demokrazia zer den jakiteko Europako ideia ere buruan izan behar dugu. Beraz, agian lotuta daude biak, bai? Zertarako nahi dugu kontinente bat, erakunde kontinental bat, nola edatu politika demokratiko bat herri ezberdinetan, ekonomia ezberdinekin, agian dena lotuta dago. Nola geratzen diren tokian tokiko kulturak, hizkuntzak, tradizioak, batasun honetan, bai? Eta nola geratu den, Habermasen kasik erranetan, nola geratzen den burokrazia, bai? Zer da burokrazia? Ezke gainera, Europar batzordea, Europar banku zentrala, eta jakina, gero FMI edo nazioarteko moneta funtsa, ez dira demokratikoak. Guk ez dugu botorik ematen, haien aurrean. Goitik izendatuta daude, eta gainera gero politika guztiak markatzen dituzte. Ofizialki, Europako banku zentrala da independentea. Bai, gero gure. Zazten independentea dela erritarren gati. Baina, erabat dependentea kapitalarekin. Bai, bai, bai. Ez ki, hor, oso nahaztuta bizizan dugu eta horrein ikusi dugu, erabat, demokrazia politika kontua da, baina ekonomia ez, sekula ez da izan demokratikoa ekonomia. Eta horrein ikusi dugu, eba, politika ekonomiaren mende egon dela. Gure ustez alderantzi zen, eta horrein azunda ez. Erretu eta zen, erosa. Ekonomia da hemen jaun da jabe, ekonomian nolaz ez den sekulan demokratikoa izan, ustez demokratikoa, bai, demokrazia, por supuesto, demokratikoa berela, politikoki, bueno, kako arten, baina, eta zen dena, ba, politika, ekonomiaren mende dagoela.
eta lehen, lehen ere bai, No lehen, oske, guk, ikuspegi Europarra du, oza. Nola sortzen da gizarte estatua? Gizarte estatua sortzen da, testu inguru politiko zehaz bandean. Eta da, Europako kapitalismoa jokatzen da sistemaren erdigunean, Japonia eta estatu batuek tin batera, baina Europak badu arazo handi bat, eta da, eredu alternatibo bat, oso kaskarra, nahi duzuntzian, eredu alternatibo badu aintzina. Horren aintzina, kapitalak erabakitzen du ezin ditula aplikatu bere politika ekonomiko gordinak, zeren herria matxinatuko da eta sortuko dira edozein, gauza, Errepublika Sovietikoak edo zerbait. Bueno, horregatik, ongizate estatu izan da, libura bat iraunduna berrogeita hamar urtez, salbuespen historiko berezi bat, zeren eta kapitalak behar zuen Europako langileak lasai egotea. Beldur baitzen, eredu sovietar, txinatar horren beldur. Eredu hori ondoratzen da. Eta egun kapitalak erraten du. Zergatik pagatu behar dut nik, nire langilei, kakarruta hau, ez dit jabali. Lehen balio zidan, mantentzeko langileria antolatuta, sindikatuen bidez, lehiakortasuna, produktibitatea eta bat. Baina eredu hori horren bihurtu da oso astuna, bihurtu da antiekonomikoa, eta erraten dute behin da berriz. Haizue, Europako langilo, xuria zarete, oso monoak, oso greko-latino-judeo-kristal zarete, baina txina, langilka, produzitzen dute, Afrika. Egun eurotan, eta txinan produzitzen dute, amar erostan, bukatu da ongizat estatua. Eta ari gehiago, kapitalismo global ontzat, aski, ez nahiz marxista, ez duna nahiz erago, eusko analizi marxista, ikargarri zorrotza dela. Europa, hain zuzen ere, ongizat estatu horrek zamatzen du Europako ekonomiaren lehiakortasuna, eta Europari da, ekonomikoki, ez bigarren divisiora, eta ari da, bigarren divisiora pasatzen. Eta hori, Europako burgesiak ez du sekula santa onartuko. Eta hori, hartu du aizkora, eta hori, bukatu da, la recreazio nefini, erraten da frantxese, bukatu da pati horro bat. Eta, jazta. Europako langilo produktitu behar duzue, horrein egun, jeitsi behar duzue, berrogeira. Txuriak zarete eta bat, zarete txinatarra bezala. Eta hori da, gertatzen ari den prozes, gara ikusten den prozes hori. Berrogeita bat urtez izan da, lirula bat, politikoek agintzen dutela eta ekonomia moldatzen dutela, ez zenekia, baina hain ateratzen lirula jeitsi da, eta ikusten dugu zer den demokrazia, zer den konstituzioa, zer den estatua, zer den dena. Eta gainera erraten dute arazurik gabe, Europa lehiakorra behar dut. Europa lehiakorra izateko langilek gutxiago kobratu behar dute eta lan gehiago behar dute. Punto, pelota. Eta hori ginen dugu, honez edo txarrez. Eta hori da, zekar horren, gu lirula demokratikoa bizizan baldin bagara, sortzen zaigu sentimendu hori eta onartzen dut post-demokrazia bizikara. Euska lehen ere zinen oso demokrazia handia bizitzen. Minoan sortzen zaigu sentimendu hori, eba, zer pasatu da, ez? Pasatu da, usuri, ametsa bukatu da eta esnatu da, eta hau da mundu erreala. Zeren, eta hori, kapitalismoaren beste sektotxeste estatu batzu, politika sozial ikaragarriko horrekin, Brasil, Ego Afrika, Txina, ari gira nagusitzen, eta nainera uste dut, ultraliberal horiek, uste dut, estatu batzutan bedelen erraten dute, jode, ari garria da, gaur egungo kapitalismo elektifikazena, Txina kualderde komunistak esnatu du. Efikazagoa dira. Hori ere gertatu da, baina bat dintza bat eman dela gorka. Hori esan du, globalizazioa, mundializazioa, eta globalizazioarekin. Horrek ausitu zera guztiak. Ren, antenietan... Lehen kapitalismoa ere, kapitalismoak ere bat zuen aberria. Bai, bari baten bai. Bari baten bai. Baina... Horrein ez. Bara, zer, egoera aldaketa bai egedo. Egoera berri egitea zutu gara lako. Eta interesatu egitzen joan, interesatu egitzen joan gainera hori sortzen. Egia, horrein bat dago burgesia global bat. Lehen, prozesu irautzaile batek mehatxatzen zituen bertako burgesa. Frantzian gari bat zen zerbait, burgesia frantzesak, frantziatik erxileatzeko hori mingarria zen. Gaur egun sortzen ari da burgesia mundializatu bat, lehenko atzo bat, gaur entzun dut, Gerard Depardieu hori aktore hori, Gizatu gara berriekan, zerra gutxiago pagatzeko eta punto pelota. Baina jende hori gaur bizira hemen, bihar Miami eta aurrekoak dago ezagin hon. Orduan berdin zain, mugik hori da.
Kapitalak lehen aberri zakitz bat zuen. Baina, bueno, bat zen nolabaiteko kapitalismo nazionala. Horain, horain mugitzen dago, une batetik bertzera, ez? Zasun diozuna, klik batekin, desagertzen dira 40.000 milioi inbertsio funtsetan, eta gertitzen. Ni interesatzen zaidana da, hori, honen aurrean zer egosten ari den pentsamendu kritikoa, ez? Aipatzen dutu zitzek, aipatzen dituzu negri, bueno, Bira, izan diagoen onda zen bezik horre barruan, zaitzu da jarri zuten horretan, zabia da, ariar biz hozio dagoa, ezazen zuen mistika berri bat zertu garko zera. Izuen zuk, eraztuk egin duzuen analiziz, orain ja ekonomia politika ez du eda horitzen, ekonomia horitzen du eda, eta berak mistika berri bat zertu da zera, doktrina berri bat, religio bat bezala, oso pensamendu baina, hau, aldatu behar dela. Gaiak, gai batean, kristauak, katakimotan, gatu batu ziren, edo frantziako komunak, eta bat, baina, behar dela, esportu zerbait berri, ezak ira, doktrina berri da. Bale. Zabera, dea, hile, behinaiko, entezgarri izatzen. Gide, behar, egitu zaitu, behitzalean hasiera, izago bat bat esan duzu, trinko den guztia urtzen dela, eta horrelako gauzak, ez? Nola, bueno, antropolio, zera... Bai, antropologiaren aldetik. Antropologiaren arabera, hori da oso larria, nire ustez, ez? Horrela, gizakiak, pues, bueno, izago bat batzuk ditu, zera, bilakaren arabera, pues, nola eratu den, bueno, gizaki sozial bezala, eta lankidetzaren bidez, pues aurrera egin du, hizkuntza garatu, eta hori guztia, eta garro, dena urtzen da, dena urtzen da, esan nahi du, pues bueno, gauza tinkorik ezin dugula esan, harremanetan, ez dira, kosmovisioan edo, ez, zera bizitzaren zentzuan, gauza, zagonenak, eta gu, bueno, eratzen gaituen gauzak, pues badirudi, badirera ezer, ez da? Eta, klaro, horrela jokatzen da, gizarte honetan, gero eta gehiago, ez da? Ez dago ezer tinkorik, ez dago ezer fidatzekorik, oso larri, oso garrantzi. Azpian dagoena da behar ekonomiko bat, eta da, kapitalak behar du malgutasuna. Kapitalaren metaketa planetari bat behar du malgutasuna. Baru malgutasun horrekarako, mugak, hizkuntzak, ohiturak, dena suntsitzen du. Deshumanizatu behar da. Eta zuten garratu zuzu ez, likuatzen du, urtu egiten du, zer behar nahi duena da plastikitatea. Plastikitatea zertarako kapitala metatzeko, berdin, oza, hori da sistema honen logika. Bueno, guk gure ikuspegian, deitzen dugu satan, ez? Aipatzen dute mistika, mistika hori aspaldean asmatu da, ez? Esatzen dugu hori da, ez? Kapitalaren logika hori, eta hemen duzu hemen horretan ez egotea tartalari bat, ez? Hori ez? Berdin zailo abalurra, berdin zailo ekosistema, berdin zailo izkuntza, berdin zailo dena, ez? Da, metatzea eta metatzea, ez? Eta egiten dira, zuk badakitu guk baino eki, ez? Osa, ez, proiektu faraoniko erabat irrazionala baino leku guztietatik, ez? Baino berdin dio, zeren horrek metatzen du, metatzen du dirua eta irabazkinak eta aurrera, ez? Eta horretarako, hori ez, urtu inberdina, trabatzen duen guztia. Muga nazionalak, espazio denbora, dena. Tradizioak, ohiturak, erlijioak... Hori, testamentu zaharrean, izen bat du, Mamon. Bai, du tradizioa horretatik edo gara. Bai, aipatzen denean Jerusalem, fasistagoak aipatzen denean Jerusalem, ze Jerusalem erraten dizatzen. Herodesen Jerusalem edo profeten Jerusalem. Profetak noizenak erraten baitzuten, dirua da jainkoaren etxaila. Beraz, diruaren metatzea suntxitu behar dugu. Hori da gure tradizio, hori tradizio oso berezia, oso minoritari baino. Hori da, ze tradizio, aipatzen duzu Europa, ze Europa da. Thomas Münzer, Lacroix-Mille de Paris, Lacroix-Mille de Paris, frantxesi gautzako de Saint-Culotte, edo beste eta Europa, ez? Aipatzen dira zunean Grezia eta Roma zer aipatzen dira zu. Spartakus edo Adrianoren horretzen benak, ez? Edo Neron. Edo Neron. Edo Neron, ez? Pues hori da.
Horregatik, nahiko nuke zurik, zer mugitzen ari da pentsamendu kritikoaren munduan? Ez gu, gabitzan planean, eskoletan, fabrikatan, ez dugu astirik horretarako, eta zer mugitzen ari da? Baina, bai, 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 jainkoarentzat sakrifikatuko dugula edo zein gauza. Honelako hitzaldi zehatza. Hai, eta ia. Orduan, bueno, guztiok dakigu zer zertan ari garen, ezketan. Bueno, hori aipatu dut, bai, lehentasuna defizita da, eta konstituzioan sartu dute. Beraz, eta gainera hierarkia batean, piramide batean, osea, goian dago hori, lehentasun gisa, eta gero beste eskubideak behean geratzen dira, bai? Eta gero, pentsamenduari buruz, ez dakit, osea, ja... Gauza interesgarri bat nik entzuna daukat, beitu, Madrilen, maiatzak amabostaren mugimenduaren inguruan. Komuna aldarrikatzea. Eta nik, bueno, diario de notiziaz egunkarian horren inguruan erderaz artikulutxo bat karrikaratu nuen. Bereiztu behar ditugu publikoa, pribatua eta komuna. Komuna, komuna da zentzu honetan, ez komuna, hippie edo, komuna da, bai? A ber, hasieran komuna zegoen, ez publikoa, ez pribatua. Hau da, ondare erkideak naturalak izan ziren hasieran, eguzkia, ura, lurra, bioanistasuna, mendiak, basoak, aldi berean kulturalak, baina komunak ere bai edo komunalak, hizkuntzak, ezagutzak, dantzak, jokoak, jolasak, musika, artelana, kasu batzuetan ez beti baina kasu batzuetan, gastronomia, auzolana, hori izan da gure bizitza mendeetan zehar. Gero, bapatean jabego pribatua sartu zen, hau da, pribatua. Eta une batean, agian ja kasik modernitatean, justu komuna babesteko publikoa agertu zen. Eta hau izan zen, itun edo kontratu sozialaren iturria. Baina zer gertatu zaigu? Ba, eskubide batzuk sortu zirela, komuna babesteko, eta ja pentsatu dugu, bueno, estatua hor dago batik bat ongizatearen, ongizate estatua, eta bermatuta geratuko da. Baina gero ikusten dugu trampa bat dela, eta lehen nola baita esan dut. Estatua aprobetsatzen dute publikoa privatizatzeko, edo justu publikoa desagertzeko. Baina azken buruan, publikoa ez da bakarri publikoa, komuna baizik. Baina komunik gabe edo osagai hori gabe, ez da ezer funtzionatzen edo... Osea, publikoa eta pribatua honen gainean eraikitzen da eta existitzen da. Eta hori berreskuratu behar dugu. Ezke, lehian sartu gara edo esan ez, ba, publikoa eta bestea, ez, pribatua, publikoa jakina aldarrikatu eta defendatu behar dugu. Eta estatua kasu batzuetan edo beste erakunde batzuk agian, bai, baina hori ez da gakoa, osea, komuna bai, osea, gure bizitza komunala da. Adibidez, hizkuntza, hitzaldi hau, osea, alako gauzak dira, hau ez da, ez publikoa, ez pribatua. Kasi komuna da, ez da bai datu eta
eta guztion artean ideiak brainstorm batean, bai, eta ingelesez esan da, oso polita da, baina hori egin dugu gure herrietan, osea, hori normala da. Bai, beraz, eta hori desagertu egin da, jakina, orain pribatuaren indarra ikusten dugu, eta mehatxua, osea, liberalismoa, kapitalismoa, berdin zaite gero ismo hori, baina publikoa ere defendatu behar dugu, baina kontu handiz bestearekin. Eta agian, zuk aipatu duzu mistika berri bat, agian mistikarik ez nik barkatu, baina nahiko materialista naiz, eh? Gure tradizioa, gure ohitura eta gizakion eta emakumeon historia halakoa izan da, osea, komuna da. Osea, hizkuntza, jolas, txisteak eta horrela erabili ditugu. Eta gure oroimena horrela eraiki dugu. Eta gure etorkizuna horrela proiektatzen dugu. Beraz, egia da kapitala hor dugu edo bankuak edo Angela Merkel, bale, eta kontuan hartu behar dugu. Baina egia beste modu batean bizi behar dugu. Baina ez, claro, goitik esan dutelako, eske hori gero beste trampa bat da, bai, austericidio honetan, baizik eta gure barrutik berriro bizitza eta bizia beste modu batean planteatu behar ditugulako. Hori da nire iritzia, eta azken boladan horren inguruan, en fin, eta claro, filosofia, soziologia eta politika aldatu behar ditugu. Beste eskema batean daude gehienak, ez guztiak, beti aurkitzen dituzu adibide berezi batzuk historian zehar eta orain ere bai. Baina agian alde honetatik ez dakit mistizismo bat, baina beste eredu bat, adibidez, banku baten zuzendari batekin hizketan esan zidan tipo honek, zertarako ez dakit, adibidez, 15 amerikana edo armairuan. Eta arrazoia du. Bai, edo jertzeak, edo, ez dakit, agian, bizpairu, ba, nahikoak dira. Edo zapatak, edo berdin zait, edo erlojuak, edo telefonoa, edo, agian, beste modu batean planteatu behar dugu. Bai? Eta gainera gero ez dugu denborarik, gauza komunak edo komunalak egiteko. Hizkunen komentatzen ari izaret, edo ari gara, ekartzea honak desazkundaren aldeko... Bai, ideia hona da. Batzorre bat dago, bira besta aldera ditzen da. Eta hori intzarez, bueno, nire nintzen izan, nio, Isabel emazteak, gauzten itzaren batean, da, gatetu zuten, nio, desazkundia zarpa, erdi ahora itzultzea, baiek erran zuten, ez, baina Frantziak gehi bat abiatu dizu, ez. Haien kalkulen arabera, ongizate eta oreka ekologikoaren arteko maila izango litzateke gaur 60. hamarkadan edo geneukan mundua. Osea, guk txikitan ezagutu genuena. Eta guk txikitan ez ginen bizi. Baina ez geunden erokeria beraz. Esaten galdetzen dute, osea, planeta bideragarria da 60. hamarkadan genuen bizimoldean. Igual ez duzu zagutzen, ez dakit, filosofian historia dute sartzen. Thomas Müntzer, ez dakit zagutzen. Bueno, ez blogek aipatzen zuen. Eta da, autore bat nahi interesgarria eta gure korrontekoa da, hau da, askapen teologia, teologia irautzailea, edun irautzailea, ez? Hamasei garren mendeka mistiko bat izan zen, alemana, Luteroren txaila morratua, nekazari, laborari, eskulangile eta meatzaren buruzaria, borroka armatua egin zuen Alemanian, eta oso gauza, bi detail oso politak ditu. Bata, haien bandera zen hortzadar bat, eta bigarrena haien oiua zen latinez, normala zen, egorduan, nahiz eta denak Alemanian ditzatu, omnia sunt comunia. Omnia sunt comunia. Gauza guztiak komunalak dira. Eta ni behintzat, bueno, behintzat, askapen teologian gabintzano, gero nina, pentsatzen dugu, ari gorri hori, hautsi izan zena, egun mila hilako. Zartzen da, Comune de Paris, izan ziren 30.000 fusilatu, pues Alemaniako laborari eta mehatzarien batxela, gainak egiten nobela bat dut,
eta historio, egun mila, ose, izan zen, bai, Sarraski jaia genozidi bat, ez genozidi bat, baina frankismoak egin zuen bezalako zerbait, ez? Hau txitzen bertzelako Europa baten bidea, ez? Eta gaina oso goza bitxia, ze, izan zen azken irautza erdigiosoa Europa, ez? Gerozpik ja, normala denez, irautzak antolatu ziren, Europa enkontra, ez? Eta haien oiua, hori izan, ez? Omnia sunt comunia. Eta ziren laborariak, mehatzariak, eskulangile txikiak, noble txikiak, ez? Mugimendu handi bat esateko lurra, komunala da, orduan aina Alemanian lurra, ahunitza hau behin dik bat ziren komuna, komunala, ekialdeak ere bai, Euskal Herrian lurraren gehiengoa komunala zen. Eta hori ikusi dut, ari horretatik tiraka, bertzelako Europa bat agertuko zaigura, ez? Matxinatuen Europa, hori da, Spartacus, Tomas Benzel, hori guztia, igual, berra egiten alduko pentsamendu iduitzen zaitu. Bueno, bueno, ditugu... Ez askundea di buruz, hori... Ez askundea di buruz, hori... Ez askundea di buruz, osea, bai ala bai, gertatzen ari da, eta gero eta gehiago gertatuko dela, zen, eta... Eta planeta ez du gehiago ematen, ez? Orduan, gauza da, nolako ez askundea, hori da. Nor kudeatzen du ez askunde hori, eta noren desedetan. Egen hon desedetan, edukzen desedetan, edo, por desastre, edo, eta handia guan, bortintza eta. Askundea da, ez askundea dia aurrera joateko, pues norbait, norbaiten kontra da ditu. Ez atendu bat sortu, mistika ditu, religio ditu, ideologia ditu, eta gero